Kaixo lagunok, gaurko honetan Castle Lois izeneko jolasa aurkeztu gura dutzuet. Castle Lois jolasa 3 urtetik aurrerako jokalari bakarrantzako modukoa da. Jolasian hasi aurretik kaja zabaldu, eduki dana atara eta jolaserako prestatuko gara. Ze elementu dauko Castle Lois jolaserako? Hasteko dauko elementu garrantzitsu bat, eta da erronken liburuxkatxo bat. Eukiko ditugu zenbakituta, batetik respaldiman hau 30 edo 40, erronkak, bai? Erronka errazenetik zailenera. Erronkak eta baita bai, erronken emaitzak, baina hori hobetuzko bai erazten. Eta gero bestalde baditugu tankera honetako zutabiak, alde desberdinetatik daukilak marrazkixek, tamaina diferentetakoak eta kolore diferentetakoak, eta azkenik pivote edo dorra itxurako egurrezko pieza hauek. Nola jolasten da Castle Lois jolasela? Lehen esan dutzuten moruan jokalari bakarrandako jolasa da eta erronketan oinarritutako logika jolas bada. Zein da jolasan dinamika? Hartuko dugu erronken liburuxka eta samurrenetik hasita inbarko duguna erronka hori egiten saiatu, bai? Erronka horretako irudia egiten saiatu. Eta horretarako erabili beharko ditugu zutabe eta piezak. Orientazioa eta koloriak kontutan hartu beharko ditugu eta ikusteko ondo dagoela, eta azkenean hori konparaketa egitea. Lortu dagoenean erronka itxia, urrengora. Eta horan joango gara erronka gero eta zailagoak egiten. Noiz bukatzen da jolasa? Norbera gure dagoenean. Gure baldin badau 10 erronka egin eta dena hartu, ero gure baldin badau errezkara danak egin. Honena, adibide bat ipintzea. Hauxe da Castle Lois jolasa. Eraikuntza eta logika uztartzen dituen, jolas interesgarria. Gaurko bideo hau gustoko eduki baldin baduzue, sakatu atsegin dut botoiari. Eta aurrera etorriko dien mai jolasen azalpen bideoen berri eduki gura baldin baduzue, harpidetu gure YouTubeko kanalera edo segi adi gure sare sozialei.